Kaixo, lagunak, ze modu zaudete? Lan egiteko gogoz? Gaur oso proposamen ederra dakarkizuet. Material birziklatuarekin udaberri koloretsuak egingo ditugu. Gogoratu, material birziklatua erabiliko dugula. Ados? Zuek etxean lorerik baduzue? Sekretutxo bat esango dizuet. Oso txarra naiz landareak zaintzen. Guztiak zimeltzen zaizkit. Zuei ere pasatzen zaizue? Ez kezkatu, gaur guztientzat egokiak diren loreak egingo ditugu. Alergikoa bazara edo landareak zaintzen ni bezain desastrea bazara, lore hauek dira egokiak. Izan ere, material birziklatuarekin egingo ditugu gure udaberriko protagonistak. Hau da behar duguna. Komuneko paperaren kartoizko hodiak, botila bat. Pintura, silikona eta pistola, egurrezko makiltxoak, landareentzako lurra, guraizeak, pintzelak, grapagailua. Prest, lorezainak? Has gaitezen! Lehenik eta behin loreontzi bat beharko dugu, ezta? Gure loreontzia material birziklatuarekin egingo dugu. Horretarako, plastikozko botila bat hartu eta helduren baten laguntzarekin ipurdiko aldea moztuko diogu. Horrela geratuko litzateke. Orain pintura hartu, nahi duzuen koloretakoa. Eta dena margotuko dut. Hori da. Aizue, beste kolore bat hartu eta borobil txikitxo batzuk margotzera animatzen bazarete ere, aurrera! Nik kolore ezberdinetako puntuak egingo ditut. Bukatzeko, lurrarekin lorontzi osoa beteko dugu. Zora jarri! Badugu loreontzia. Orain zer? Landarearen zurtoina egingo dugu. Egurrezko makiltxoa hartuko dugu eta pintura berdearen eta pintzelaren laguntzarekin makiltxoa osorik margotuko dugu. Bikain! Ondoren, lehortzen utziko dugu. Orkidea bat egingo dugu ba. Bitxikeria bat kontatuko dizuet. Orkidea familiaren barruan badakizue zenbat espezie desberdin dauden? 25.000 espezie. Horietako batzuk jan egin daitezke. Gaur egingo dugun orkidea etzazue jan, ezaztu kartoi birziklatua dela. Has gaitezen! 3 kartoi hodi hartuko ditugu eta arrosa kolorearekin margotuko ditugu. Bikain! Orain, beste tono batekin aberastuko dugu hodia. Bikain! Orain ukitu gorriskak emango dizkiogu. 2 kolore hauekin jolastuko dugu. Gaur langile etorri zarete, Hori da, kombinazio ederra osatzen dute. Lehortzen utziko ditugu. Orain, zati nahiko konplikatua dator. Beraz, helduren bati laguntza eskatzea gomendatzen dizuet. Hodi bakoitza erditik tolestuko dugu. Eta behin tolestuta, kanpoaldeko zuloak elkartuko ditugu grapa bidez. Irudian bezala. Eta orain, 3 hodiak elkartu behar ditugu. Beraz, tolestutako zatietan kola jarriko dugu.
eta 3 muturrak elkartuko ditugu. Hori da, primeran ari zarete. Bitartean, beste hodi bat hartuko dugu. Berde kolorearekin margotuko dugu. Lehortzean, erditik tolestu eta grapatu egingo dugu. Jarraian, atal hasieran berdez margotu dugun makiltxoan itxotxiko dugu. Irudian bezala. Hori da, zoragarri. Orain gure zurtoina loreontzian sartu dezakezue. Hemen puntan kola pixka batekin gure orkidea kokatuko dugu. Kitxo! Zein lore ederra! Gogoratu, ez jan! Izugarri gustatu zait gaurko atala. Zen nolako lorategia sortu dugun. Probatu beste lore motak egiten. Geroz eta lore gehiago, orduan eta lorategi ederragoa. Nik gaur egindako loreak balkoian jarriko ditut, eguzkiak emateko. Gauza bat argi dago. Gaurko loreak ez zaizkit inoiz imelduko. Hurrengora arte, lagunok!